jauna, beste maikide, eta hemen arkitzen zeraten jauna antelugieri, arratsaldeo. Mi intervención, como en costumbre, hemen entzun ditugun gauzak asko, eta entzungo ditugunak, aldizkidetasun baten barnean, bioz zabal maitekor baten inguruan, esandakoa direla, ziur nago. Baina dena dela, mila esker guzti. Eusko ikaskuntzan lehen eskutik abia enpresaria esker argitaratu da liburu. Gipuzkoako Aldundia eta Tolosako udala laguntzaile direla. Eskerra beroena bat, deno. Aldi berean eskertuko ditut ere, liburu batera dan bezala atera delako. Eva Nieto eta Jose Ángel Ormazaba, biek Eusko ikaskuntzako adiskideak. Hau esan ondoren, adieraziko dek lan honen gaiak ezberdina direla. Honela bat, liburu honek zer gai duen galdetzeak ezinezko erantzuna duna. Agerkari etnohistoriko hau nire paperetatik azpimarratzen detenean, esan nahi dut nire artxibo koskor eta apal batekoak direla. Kanpo ikerketakoak eta artxibokoak. Arrotza edo zurdina. Josepegi Zonona, arrotza zera zu, hautxo politonentzat zehazka egizu. Naparroan, aldatzeko uriaren patroia da San Martin. San Martinen irudia tipi jota ondatuta zeukaten, eta berria egin nahiean zurgin bateri esan zioten. Ontarako zugaiz bat eman zioten, eta santu egin ondoren puska bat sobratu zitzaion eta zugaiz zati honekin bere astoarentzako ganbela antolatu edo prestatu zuen. Komentuako dena ondo etortzen da ez dio esaera zaharratek. San Martin eguneko prozesioan aipatutako santuaren iduli berria atera zuten, eta tabernako atekikan zurgina langile onaba hizkuntza traketzeko gizona begira arkitzen zalarik onera esan zuen. San Martín glorioso, nacido en un roble, con el pesebre de mi burro eres hermano carnal.